Si akaso zarete gehien irabazten dezuen taldea, baina bai, lasterketa nagusienetako desente irabazten dezuenak. Aiztondo, Valenciaga eta Nafarroa. Hauek ez dira, Aiztondo bezain berezia izango zuretzat, baina lasterketa palmares polita bilatzen ari zarete aurten. Bai, zalantzaik gabe ez da, urte hasieran helburu garbi markatu genitun, Espainiako kopazan helburu garbi bat, Cesarrekin jolasteko asmoakin, 3 hilabete gogorri izan dira, lortu genuen helburu hoi, eta guain beste garai bat denboraldiana, ez? Genekin taldea oso indertsu iristu zala, izugarrizko lana indute bai Ikerrek, bai Unaiek, bai talde osoak Espainiko kopan, eta guain behaien saria jasotzeko ordua zan, izugarrizko lana taldeak induna 4 egun hauetan, garbi genekan atzo eta gaur bitarten erabakiko zala itzulia, lehenengo 2 egunetan aguantatu inbertzala. Eta hoxe, ez, zazpiak izugarrizko maila eman dute, gaur iesaldiak lana jarri dizkigu, baina bueno, taldean lanakin lortuta emaitza. Nafarroko itzule azken 2 urteetan txirrendulari euskaldunek, 3 urteetan euskaldunek, baina baita ere azken 2 urteetan eskutuan ibilitako txirrendulariak eta Nafarroko itzulean argitzea lortu dute. Bada lasterketa ez, txirrendulari handi eskutatuak erakusteko? Bai, garbi dago, bai atzo eta gaur etapa oso gogorrak izan dira, eta txirrindulari hauek egia da afizionatu mailan askotan beraien balioa erakusteko aukerik ez daukatela, eta hemen bai indartsunak aurra dihoaztila, eta bai garbi ikusi dugu ez, bai lehen urten Ales Diazek, bai aurten Unai Ramosek indartsunak diala goraka, eta itzulia bere ganatu nahiek. Erasokortasunan falta sumatu dugu gaur? Bueno, hasieratik oso gogorra izan da hasiera, ez? Garbi genekan leheneko 50, 60 kilometroak kontrolauta eman nahi genitula iesaldi gabe. Eta iesaldia egin danen, 2 txirrindulari sartu dira sailkapen nagusin 2 minutu terdi azpitik zeudela. Eta hor kontrolatu behar izan dugu, ez? 2 minutu ingurutik ez pasatzen saiatu gara denbora, oso lan ona, kontrolauta eman dute, eta karo, taldeako lakon lan egin da normala pelotoien erasokortasun hoi egoteko gogoak entzea. Horrelako garaipen sorta eta gero, taldea lasetasun batekin sortuko daudaran? Bueno, guk dinamika berdinen jarraituko dugu, ez? Azkenen egutegia planifikatuta dago txirrindulari bakoitza bere garaiak izateko. Hemen egondan 7 haunek, guen atxeden txiki bat eukiko, eta guen 2 astetan berriz Castellongo itzulia, bitartean Euskalduneko lasterketak, Laster Espainiko txapelketak etorriko dira, egutegiak gaurrea darrai. Zorionak. Eskerrik asko.